Ba, herritarra naizen heinean Iruñabeleiako aurkikuntzen inguruan gertatutako guztiaren ondoren, ba, nolabait sentitzen nuen nik ere bai beste herritargoaren zati batek sentitu duen moduan, ba, horrelako egon ezina, ez da. Alde batetik aurkikuntzak izan zirelako irkaragarriak, oso garrantzitsuak printzipioz, baino gero gertatutakoa ere oso baldintzatu egin du nire pentsaera. Alde batetik egon dira txosten zientifikoak diotenak pieza horiek, grafito horiek faltsuak direla eta Lurmen enpresako jardun arkeologikoa ez egokia izan zala, baino badaude beste hainbat ikerketa, azterketa zientifiko justo kontrakoa esaten dutenak. Hain zuzen ere, piezak egitazkoak direla eta jardun arkeologikoa zuzena izan zela. Horren aurrean beraz, iruditzen zait gaur egun zientziak eskaintzen dituen aukera guztiak, eta asko dira gainea horiek, aukera guztiak agortu egin behar direla, alde batetikan pertsona batzuk auziperatuta daudelako eta beraientzat noski ezinbestekoa da egia jakitea, eta bigarren gure historiarentzat, gure herriarentzat ere bai ezinbestekoa da jakitea gertatutakoa. Edo zein gauza gertatu dela, nik ez dut esaten zer gertatu den. Beraz, eta epaitegiari eta instrukzioa ikerketa eraman duen, egin duen epaileari errespetu osoz, iruditzen zait oraindik badaudela aukera zientifikoak egia jakiteko, eta dagokien erakundeei eskatuko nieke, ba, hau dena argitzea bukaeraino.